Kaixo, Elena Alberdi naiz, gaur martxoaren 8a da, eta bueno, Urentxe joa korrika pixkat egitera, irailean jokatuko den Europako Multideporte Txapelketari begira entrenatzera. Azken nian, bueno, ni bilbotarra izan da, bueno, ilusio berezia egiten nian txapelketa da, eta hemen di, ba, bueno, guztiok animatu nahi zaituzten, batez ere gaur emakumeen eguna izan, ba, bueno, emakume guztiak animatu nahi zaituzten, bertan parte hartzera, festa handi bat izango da, eta gogoratu, mugaz izara.